Egun hon guztioi, ongi etorriak, ongi etorriak Ramon Rubial Fundazioaren ordezkariak, ongi etorriak Euskal ongi etorriak zuek ere bai, gaur astelen goizonetan gurekin zaudetelako. Euskal Zain diaren posgarria da. Posgarria da Ramon Rubial Fundazioarekin onelako itzarmena sinatzea. Euskal Zendiak, eta esango nuke Euskal Zendiaren zereginen artean sartzen baita Euskara Euskara, Euskal Zendia dagozkionean Euskal Zendia erakundea holko emaile ofiziala da. Eta erakundea holko emaile ofiziala baldin bada horrek esan nahi du gizartean txertaturik, gizartean erroturik egon behar dela. Eta txertatze eta errotze horretarako gizartean ari direnekin batera ere jokatu behar duela. Gizartean ari da, gizartean ari da Euskal Zendia, gizartean ari da Ramon Rubial Fundazioa. Gizartean ari dira biak eta gizartean ari dira bultzatzen eta aurrera eramaten euskara eta euskal kultura. Bide horretatik gaur lankidetzarako hitzarmena sinatzen dugu. Gaur lan egiteko hitzarmena sinatzen dugu. Ez behar bada horren beste irudi hutza, ez bada gero proiektutan eta hainbat egitasmoetan zabaldu eta zehaztuko dena. Hori da, hori da gaur egunean gaur egiten ari garen ekitaldi honen esan naia, hori da, aspalditik Ramon Rubial Fundazioarekin daramagun magun nola kolaborazio hiloaren berrespena, eta hori da, etorkizunean ere, gaur etorkizun horretarako bidea ematen bai dugu, jarraitu nahiko genuke Euskal Tzendiaren aldetik. Dezia, voy a simplemente dar la bienvenida, en primer lugar, a todos los representantes de la Fundación Ramón Rubial que hoy, nos, que hoy nos visitan con motivo de la firma de este convenio de colaboración, a los euscalzañes que están con nosotros y a todos los que desde, el punto, desde el, los medios informativos y demás habéis acudido a este acto de la firma. Para reafirmar que euskaltzaindia como institución consultiva oficial en materia de euskera en el ámbito estatutario, está en la sociedad, presta sus servicios a la sociedad y precisamente a los factores a los elementos de impulso que se mueven en esta sociedad y entre ellos a la fundación ramón rubial es a los que en definitiva llama para esta labor esta labor conjunta en pro de la euskera y del mundo de la cultura vasca. hoy concretamos un compromiso un compromiso que no es nuevo pero un compromiso que hoy tenemos ya plasmado en un documento y ese compromiso lo que nos obliga a ambas partes entiendo yo es a trabajar. este es un compromiso para trabajar. No es un compromiso, eh, digamos, tanto para formular, sino un compromiso para que a través de esa formulación seamos capaces de llevar a cabo iniciativas conjuntas que, en definitiva, redunden en beneficio de la ciudadanía vasca, en beneficio de la euskera y de la cultura vasca en este caso. Y sin, y sin más, yo creo que mm, por parte de Euskal nuestra intención y nuestro objetivo con la firma de este convenio está muy claro. Y ahora doy la palabra en primer lugar a la presidenta de la Fundación, Ramón Rubial, y luego a la secretaria del Partido Socialista Obrero Español, Partido Socialista de Euskadi, y doy Vale, al final no te pondré tantos títulos como los que tienes. <laughs> Eider, subdu suiza. Egunon, eta miya esker gustieim, eta esker ricasco, beresikiut, euskalcha indiari, urekin lanak, ideiak, eta partekatu partekatunay, izanagatik. Y me gustaría empezar diciendo que lamento de verdad no poder continuar esta intervención en nombre de la Fundación Ramón Rubial en Euskera. Me hubiera gustado conocerla y hablarla, pero como decía mi abuelo, las vicisitudes de mi formación académica me han llevado a conocer otras lenguas más lejanas, pero no la de mi tierra, aunque estén en parte de mis tareas pendientes. Pero esto no es obstáculo para demostrar desde la Fundación Ramón Rubial la satisfacción y el honor que supone para todos los que formamos parte de ella firmar este convenio de colaboración con la Academia de la Lengua Vasca. Firmamos hoy un compromiso que nos tomamos muy en serio. Acordamos compartir un futuro de colaboración en el que pretendemos aportar nuestro pequeño grano de arena a esa expansión y normalización del uso de nuestra lengua. Ramón Rubial decía en una entrevista en 1978 que hay cosas como la lengua, la historia o las costumbres que no pertenecen a nadie, sino que son patrimonio de todo el país, de cuantos hemos nacido o de los que vivimos aquí. Y no puedo estar más de acuerdo. Afortunadamente, desde 1978, la sociedad vasca, tal y como él deseaba, ha evolucionado mucho. Y hoy ya nadie cuestiona la convivencia de nuestras costumbres, de nuestra historia con los nuevos avances sociales, con otras realidades que forman ya parte de nuestra vida, algunas provenientes de diferentes lugares del mundo. Nadie cuestiona hoy la diversidad y la pluralidad de esta nueva sociedad vasca que se va creando día a día, con la participación de cada vez más nuevos ciudadanos con culturas diferentes, con idiomas diferentes y con pasados diferentes. Mi abuelo decía que los vascos siempre hemos querido enseñar lo mejor de lo nuestro a esas gentes y aprender lo mejor de lo suyo y si hoy estuviera entre nosotros vería con orgullo cómo los más jóvenes se relacionan en nuestra lengua sin ningún problema y se sentiría también muy satisfecho de comprobar cómo niños y niñas venidos de otros, lugar, de otros lugares se desenvuelven perfectamente en euskera porque comprobaría que esa afirmación la de compartir experiencias propias para proyectar un futuro común sigue siendo hoy una seña de identidad de los vascos y de las vascas. <laughs> Pero hoy me toca firmar a mí este convenio como actual presidenta de la Fundación Ramón Rubial, Ramón Rubial Fundación. Y estoy convencida de que tanto mi abuelo como mi ama, si hubieran podido, lo habrían hecho mucho antes. Así que muchísimas gracias Escalcha Euskal y por mi parte solo me queda aseguraros que cumpliremos con rigor los términos del convenio y sobre todo que deseamos que esta colaboración que hoy iniciamos tenga mucho recorrido en el futuro. Es que Casco. Eskerrik asko Ander Urrutia Euskaltzendiaren presidenteari e, aukera hau emateagatik, ez? Laburra izango naiz, nik ez naiz e, ekitaldi honen protagonista. Posten naiz bai gaur hemen egoteaz. Niretzat, guretzat simbolismo handiko ekitaldia baitogu hau. Gaur sinatutako hitzarmen honekin Euskaltzendiarekin eta euskaltasunarekin geneukan sor bat kitatzen dugu. Hainbat dira itxarmen honek zehazten dituen helburuak eta zure eskura dituzue jadanik. Euskal Tseindia eta Ramon Rubial Fundazioaren arteko lankidetza sustatu, argitalpenak elkarrekin trukatu, Euskararen normalkuntzarako proiektuak garatu, elkarrekiko argitalpenak landu, mintegi ikastaro eta erakusketak bezalako ekimenak antolatu ere, eta lan guzti hau betetzen dela bermatzeko bi erakundeen arteko jarraipen batzorde bat eratuko da. Hau da dokumentuan idatzita dagoena, baina guzti honen gainetik, helburu guzti hauetatik aratago, itxarmenaren benetako balioa, gaur sinatzen dugunaren benetako garrantzia, bere espirituan dago, akordio hau bultzatzen duen gogoan. Alegia, Gaur Ramon Rubial Fundazioak eta Euskal Txendiak elkarrekin aurrera egiteko borondatea adierazten dute. Bi erakundeek indarrak batzen dituzte, Euskararen sustapen eta normalizazioan laguntzeko. Eta ez da gauza, txikia. Hainbeste urte Euskararen normalizazioan jardunta gero, jakin barakigu, izkuntzaren erabilera ez dela ezagumena bezainbeste edatu gizartean. Eta horrela, nekez lortuko dugu benetako gizarte elebidun bat eskaintza kultural erakarri, erakargarri sortzea funtsezkoa da. Kultura sortzaileek, komunikabideek, editorialak, eskolak, unibertsitateak, euskarazko edukinak sortzeko kompromesoa hartu behar dute. Eta hau da, hain zuzen ere, akordioa lantzen duen eremua. Ramon Rubial, fundazioaren lanak ikerketak eta produkzioa euskera zabaldu, euskal txalei zabaldu. Euskara giroa anitzetara moldatu da azken amarkadetan lan arlora, politikara, unibertsitatera, zientzia mundura, goi literaturara, sare sozialetara ere bai, eta ekosistema honetan, guk geuk ere Ramon Rubial Fundazioa ere egon behar garela sinisten dugu. <coughs> Urte hauetan zehar, Normalkuntzaren bidean aurrera pauso handiak eman ditugu Euskal Gizartean. Eta bide honetan lege eta arau desberdinek lortutako adostasunak ezinbestekoak izan dira. Euskara alderdi politiko eta eragile sozial desberdinak batzeko izan duen ahalmenak. Hizkuntzaren gaurkotze eta modernizazioan elementu garrantzitsua izan da. Eta etorkizunean, Euskara Euskaldun desberdinen elkargunea izaten jarraitu nahi badu, izaera integratzaile hau mantendu behar izango dugu. Orain arte, Euskararen inguruko lege eta akordiok adostasun zabalekin egin izana arro egoteko lorpen bat dela uste dut. Sozialistok akordio eta dazta hauetan egon gara beti. Aziera, azieratik. Euskararen erabileraren normalizazioari buruzko inarrizko legean egon ginen eta izkuntzaren geroko arau bidetzean tse, bide ere egon gogara. Eta etorkizunean bide honetan jarraitu nahi dugu. Euskara guztien aukera delako, inork ez du jabetzarik, Euskaldun ororen ondoarea delako. Baita Euskara ez dakiten aiena, gure kultura, Ornitzen eta berazten duen den einean. Eta horregaitik gu guztioi, Euskal Gizartea ordezkatu nahi dugun guztioi, dagokigu balio preziatu hau mantendu eta indartzea. Gure izkuntzaren modernizazio eta indarkuntzan bat egitea apustu honekin denok irabazten dugulako. Hau da, akordio honen helburua, hau da baita ere gu sozialiston naia. I termino ja, Decía que los socialistas hemos estado en todos los grandes acuerdos relacionados con el euskera. Estuvimos en la ley de normalización de uso del euskera, hemos estado en el desarrollo de todas las normativas relacionadas con el desarrollo del euskera y en el futuro queremos seguir estando también en el acuerdo. Porque es importante seguir preservando el euskera como un espacio que concite acuerdos amplios entre todas las sensibilidades políticas, que siga siendo el punto de encuentro entre los vascos diferentes entre sí, pero al margen de ideologías, de orígenes y de partidismos. Porque entendemos que el Euskera es patrimonio de toda la sociedad vasca y es importante que su desarrollo, su modernización se haga desde el acuerdo y la implicación de todos los agentes políticos, culturales y sociales. Por eso es importante que la Fundación Ramón Rubial hoy firme este acuerdo, porque es también un agente social que debe colaborar y contribuir al desarrollo del Euskera. Este es el objetivo que tenemos los socialistas.